Iñaki Osa Goikoetxeak ez du ia aurkezpenik behar, historian izan den puntistarik onenetakoa da eta talentu hori erakusten ari da Jai Alai Winter Series txapelketan. Ondo sentitzen izkantxan, bai fizikoki, gogo askokin. Azkenian da eguneroko lana, esportzua. Gernikako zaleek asko maite dute eta Jai Alai pilotaleku berezia da berarentzat. Giro aparta, kantxare piloa gustatzen zait. Frontoi exigente bada hau ez, ikusten diala bakoitzan akatzak bertan, eta niri asko gustatzen zait. 51 urte dituen arren maila gorenean jarraitzen du. Astelenean txapelketa handi honetako finalerdia jokatuko du Olaran eta Etxetoren kontra. Partidu oso gogorra izango dela nahiko orekatua. Ikusi berda, nori tokatzeko eguna ez. Jokatzen badu lehenengo partidua eta bigarren partiduko lehenengo zeta bezala, ikusten dute aukera dauzkagula. Finalerako pauso bakarra falta zaion arren, urratsez urrats joan nahi du. Momentuz gozatzen ari da neguko txapelketa izaten ari den arrakastarekin. Oso esperientzi bikaina da. Nik ez nuen uste horrelako zerbait bizitzeko aukera izango nunik berriz ez, ikusita azken urtetan nola zeon zesta punta.